etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongietorri Gamerauntzaren laugarren denboraldiko 21. atalera, danera 80. atala, eta, bueno, astero, Gamerauntziko Twitchen ga, betiko lez, bosterdietan, astelenetan. Eta gero, saio hau bera, domekan, igandean, FM-en emango da, atzaldeko 8:00 naiz irratian. Gogoratu, bueno, gero hau ikusteko aukera izango duzuela, plataforma askoretan, bai bideoan edo bai podcast modura. Eta nun gaude, gu gamerauntzia.eus webgunean aurki gaitzakezue eta gurekin parte hartu, edo baita Telegrameko Gamerauntzia kanalean. Nirekin dare gaur, Aritz Odriozola eta Landerun Zueta. Haupa. Haupa, arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Bueno, gaur daukogu albiste pila bat, ez? Joan astian igual izan zan urritxu haua, así que nahi baldin baduzue, hasiko bat tope. Bai, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, albisteak. Zer dago? Lehenengo albistetxue nahiko garrantzitsu da esan behar da. Eurreko irratsaioan, ginen Xboxen bideojokuri buruz berroetan, ia zeintxu kaleratuko dizen beste plataformatan eta bar. Eta horra aipatu genduen, segurunik otsaio honetan ikusko gendulen Nintendo Direct barriz. Eta, beti pasetan dako moduen, ez da, zuzenekoa bukatu hostien Nintendok ekimena iragarri eban, da segiduen, egun batera eman, ez da. Oingoan ekimen berezi zen da, justo Xbox oneri lotute, baina bai beste enpresa batxuri bai. Zeizen da Nintendo Direct Partner Showcase formatu egin dabe. Hau da, Switch kontsolara datozen astietan edo hilabetiotan helduko dizen 3. bideojokuetan hartaztu dire batezbe. Hainbat proposamen interesgarri bildute. Ez dugu danak errepaseko irratsaio honetan, baina, bentsete interesgarrezenak edo esanguratsunak bai aipatu guri duguz. Lehenengoa, eta, honegaz bukatu bien aurkezpena da Endless Ocean Luminous. Eurretik filtrein zala, aurkezpen aurretik, eta, da lako oin urtepila, Wii kaleratu zan saga baten jarraipena, Wii kontsolan 2 bideojoku ikusu gendu zen. Eta egiz izan, nahiko maitatu dala esan behar da, ez da, badikoz bere jarraitzaileek, bere proposamena benetan berezitxu dabe, bai. Batez be, itxaspeko abenturak izango dire, alako urpekari lanetan ibilko gara, naturi aztertzen, misinotxuek eitzen edo esploratzen besteri parik. Nahiko atal grafiko politxegaz egiz izan, eta, orokorrien alako proposamenak jente askontzat berezize direz ez dauz asko, eta askertzen da alako beste joku bete jasotxie. Ganera oingoan, 30 jokalarientzako online ezaugarrizek euko deuz, bertan bidizan agartzen da ez, hainbat eta urpekari batera balkarregaz igeri zen, eta hori taldien ibiltzeko aukera hori emongo duzkue. Ganera, laster estreneko da, maiatzak 2 estreneko da Switchen. Orduan, suposatzen dut ja datozen astietan, tarler gehiago, pertsasun gehiago ikusko duguzela. Hau da, jolasa, zoze hausean oso famosoa intzana, edo ez beste batekin nahi ez konfunditzen? Ez dakit, oin urtepilloa izan ezagune, Wiirako kaleratu ziren originalak. Orduan beste batekin nahi ez konfunditzen. Jolaz bastante relajantea dala, ez? Polita da ikusteko, eta hori da, alako guztian badatxu zenez, lasareza ibiltzeko arduran dirik barik, hor dago aukera politze. Polita da. Abzu estilora igual, bestia abzu zan. Bitxi, horra etxik izan zen igual. Ez. Diskura inaiz jolaz ez, ez dakit, enez gogoratzen zen da. Bai, bueno. Ez da usean, hori da. Ez dauka zer ikusirik. Ez, hori JRPG alan handi da, bai, beste Horretik. da, bai. Justo aipatu duzulez JRPG bat, horregaz jarraitzen dugu,
Segun, hemen beste betean filtrazio bat eduki gendun, Shin Megami Tensei bosten Vengeance berzioa iragarri zan direktien. Bueno, 2008 urtien Switcherako kaleratu zen joku originalan, behin betiko edizio badala aipatu behar da, ez? Ez da bez azalpen askorik emon egiz izan, baina ikusten dugu pertsonai barri dauzela, eraso eta siega barri ze, ingo da bena da azkenien oinarrizko joku hori handitzu eta hobetu, ez? Ez hori bakarrik, ez da ja Switcheko esklusiboa izango, oingoan PlayStationera, Xboxera eta PC-era belduko da. Eta ekaineko gota bat ikusko dugu, orduen, hainbat bider aipatu dugu ez irratsaioan Persona saga hau, da berez jatorrizko sagi izango zana, ez Shin Megami Tensei. Orduen, neko balorazio ona jaso bazen originalak eta ia zelan hobetzen dabe espantzino edo behin betiko bertzino hau. Persona da? Ez, aparte. Antzeko mekanika deko zorokorrien, gero monstro asko, magia asko eta bar, antzeko dire. Baina berez, da saga nagusi izango zana benetan, gaur egun persona alden duen da, ez lehen beti ziren Shin Megami Tensei persona, eta oina gaur egun persona da utxik, horren beste injarratu dugu, aparte da zela. Eta bia garatzaile berdina da dia? Bai, Atlusena da, Atlus eta Sega da bizamen. Da, bai topera, izan, neko txura politxe berzino, hobetu honek. Ganera Switchien errendimendu arazok eta okitxe mazen, hori ikustu zan hainbat arazo, orduen eskertuko da, ez beste kontsolatan da PC-en estrenetia. Eta gente gogoz da bile egiz izan. Ondo. Aurrera etzen dugu, ez dakitza zagotzen duzuen Ender Lilies, dala oin urte batzuk estrenezan Metroidvania, indie Metroidvania bat. Horren jarraipena iragarri zen, Ender Magnolia Bloom in the Mist, deitzen da bideojokua. 2004 estreneko da, usteot justo untxe bertan da bizela, barritxasunek eskaintzen, iragarri bien beste bidizoren bat, edo zer barritxasunek azta bar. Baina behintzet, aurreko jokuen mekanikak eta estetika mantenduko dugu, alako bidimentzinoko Metroidvania abenturi izango da. Belko gara saltoka, borrokan berezitxasune da beste espiritu edo munkulu batzun laguntzi jasoko dugule honekaz eraso ditzeko eta bar, horrek arrapatzen edo horren laguneitzen jungo gara abenturan. Eta, originalak oso balorazio hona jaso bat zen, eta jarraipen honek itxura politxedeko bai, batez be estetik aldetik, eta nire justo igual olako bidimentzinoko, ez dakitzelan aipatu, sprite horrek egiatzela askori guztetan, baina efektu aldetik eta oso politxe eta diseinu aldetik bai egiz izan. Ez dakit, hau porratu nun olako Metroidvania bat, edo besten bat zan. Besten bat izango zan. Baina, azken filan Metroidvania guztien bat zemaz ezkitzu, proba bat emala ezkitzu. Ganera justo zuri Castlevania guztien atxularitz, antxekotasun batzu badeko, ez espirituen kontu horregaz eta Castlevanian baten ikusi dugu zela olako guzak. Nahiko txiroan aurrekorrien, eta aurten ikusko dugu, ez dakit txuntxe bada bizen, diatati zehazten edo ez, baina printzipioz 2008 preste gongo da. Ondo. Beste Atlusea jarratxiko dugu barriro, Unicorn Overlord, oin usteot aurreko direkten baten ezagutu gendula lehenengoz. Eta, martxoaren 8 estreneko da Switch, PlayStation eta Xboxerako, baina direktien agertu zen ze demo bat jaso deu, usteot kontsola eta danatan dauela. Eta, dalako estrategia taktiko esango dugu, ez? Final Fantasy Tactics edo Fire Emblem dalakoan alakotatik edaten deu. Baina gero bebai, armadak kudeatzen ibilko gara, pertsonai piloa batzen eta bar. Eta orokorri nahiko itxuruana, azken aldizen ibildize Atlusekoak bidizio piloa orkesten ez, mekanikak eta saltzeko, zemoten nahiko joku berez izango dela. Vanillaware estudizona dalez, ikusko dugu batez be alako atal estetiko oso politxe, spraitekaz eta oso landuek eta bar. Orduen, gogo asko honetarako egiz izan, peni ez dela PC-erako urtetan, baina, metxe kontsola danotan dagoele, zeuko dugu aukeraren batu dugu beste jolasteko. Eta ezarritu denborakin PC-erako ere ateratzea. Ja, guzi da Atlus sartundala PC-ko munduen kosteta, baina Vanillaware bera oinoko kanpoan geratu da. Badeko zain bat joku oso on, eta ondino ez da euskaleratu PC-en orduen. Ia salto hori emoten daben, ja por fin, edo zelan geratzen den gauzie. Eta gainera nahiko egokia die PC-erako, ez? Ez da esaten dute. Bai. Bai, ondo enkajauko luke, nahi ustez. Nik uste bai, beti izkartzen da alako, ez? Ganera talde potente bat izen da, ja izen handizidekona eta bar, olakoak PC-eratzerakoan beti ondo saltzen dira orokorrien. Gaina, imaginatzet, Xboxerako porta egin da gero, PC-era ez dela zaila izango, ze Xboxa nahiko antzerakotasun dauka Windowsekin behintzat, Esaten duten ez, gero ez naiz bideojoko garatzaia, beraz.
Bueno, eta gero Bai, berez. Protonekin, 2 segundotan. Osea que... Hori Linuxerako bai. Hori da. Ba, bueno, beste joku batez jarraitzen dugu, Monster Hunter Stories lehenengoa, ja bere jarraipena jasoan bere garaizen, baina bueno, lehenengoa alduko da gaur egungo plataformatara, zehazki Switch, PC eta PlayStation 4 gailuetara. Bueno, hau da berez Nintendo 3DS-en, okerrezpana behitxo momentuen, estrenesan, ba, bueno, aventurazko bideojoku apur eta aldendu itzen da Monster Hunter normaltatik, eta gehiz hau da alako esplorazio ARPG moduko bat, oso politxe izan. Eta esaten da lehenengo ondo dauela, bigarrenak gauza asko hobetzen bazela, baina sale asko postu ingo deuz, azkenien ba hor geratu zan ez, 3DS-ien. Eta bueno, posgarrizea ikusti alako birmasterizazio bat, ba nahiko txukun eta bar. Udan elzterneko dela esan da beka komekoak, baina bueno, suposotze dute datozen hastietan, ba berritzasun gehiago jasko duguzela. Jo, ze blozen du zeak Monster Hunterrek, ez? Gaur egun nahiko grafiko realistak edo estilo artistiko realista dauka, eta hemen da oso cartoon edo oso anime estilora. Neri Pokemon gogora azten duz, pila bat. Bai. Zentzu horretan da, Pokemon edo Zelda hortatik asko daten dugu. De hecho, originalak, Monster Hunter Storiesek 3DS-ien linken azalak eta itxurak egitzen bazen talakoak. Horren hortik edaten dugu asko, bai. Baina, bueno, esan behar da, bai, atal estetiko koloretsu hau dala gezen bat spin-off honena, ez? Monster Hunter nagusizek beti jarraitzu dabe antzeko grafikoak. Neiko serioa, ez? Bai, bai. Ba, aurrera goaz, beste, bueno, engoan ez da birmasterizazioa, berregiti da, remake bat osorik, eta dekogu Disneyen Epic Mickey Rebrust deitxu dutzie, berregite honeri, eta 2008 estreneko da, printzipioz Switchen bakarrik. Bueno, moten du besterik barik, ez, dala Disney joku bat, jakola kasu askorik enbien, baina bere garaizen oso balorazio hona jaso bazen, eta ez da gitxe horako, ze bere sortzaile da Warren Spector, dala Deus Ex originalan, ba, zuzendarize da sortzaile, orduen hori abaitugu pedigerri bat. Eta dalako irudimentzinoko, ba, bueno, Marion eta estiloko aventura eta plataforma joku bet, oso politxe, oso ona, orduen posgarrizea barri ikusti hemen. Pixat Deus Exetik urruti da berkolaz. Bai. Bai, baina, bueno, arek Deus Exen inzebana izan esan pizka revoluzionatu, ez? Eta idea original asko sartu, así que seguramente olako pertsona bat egon datzean bai, a ver. Garantia dauzkatzu, desde logo. Gutxenez, dakien jende bat eta gola atzean. Gero igual jolaza ona ez dala aterako, bati daki, baina. Bueno, kasu honetan badaki guguna dela, ja remake beraz hori zengo da beste. Eta badakizue, seguren jakingo duzue, ja Mickey Mouse erabilizeikiela zuen bideojokotan, edo komikitan, edo liburutan, zeia liberauta dago, 30 urte pasau die. Eta, enagin ikusi. Baina, bedan pertsonai osoan baimena do lizentzize, edo lehenengo labur horren kontu edir. Ez dakit ondo zelan doan gauzia. Ez atuzu lehenengo estilo artistikoko Mickey Mousena. Ez dakit. Hori baina fusilatzen hasi interneten, ja, tope gauza pio batian erabiltzen. Egia da hori, ez dakit oso ondo, zeran, pertsonaia bera liberatzen dan, edo... Hemen Erikek dino txatien lehenengo Mickey Mouse dala, ez? Bakarri lehenengoa? Bai, euskalo, hor egongo direk eusasko, eta gero Disneyk besta bitxiko, ez? Horroan erabiltzen. Bueno, zer dan lehenengoa eta zer dan, ez? Lehenengoa iruden, eta prakekin, pintauta, esaten dut. Bai, bueno. Enuke nahiko... Osa kurioso bat. Enuke nahiko Disneyen abokatuekin borroken astea... Bai ez, ziurrenek izango da dana tratuak egitea. Bai. Hori da, eta bueno, Disney gaz jarraitzen dugu ingo honetan, baina bueno, Mickey atzien itxitze ez, eta Damian igual zukonek honetan jolastuko zen duen. Ze Star Wars Battlefront originalak, bueno, birmasterizazioengo dabe... Bat eta biak, ez da? Plataforma danetarako. Baita, engo dabe nada, bat eta bi, ez dakitz batu edo aparte egongo badizen, ze bai gehitxuko dabez, bueno, azikeran esan bien bidizoan, zirela eduki barrizek, alako Jedi barrizek edo eroiek, eta mapa barrieren bat edo beste, baina gero irakurtzen egin nintzen, eta printzipio esan alako Xboxerako berandua urten zan edizioren bateko mapak eta olakoak, orduan ez dire benetan barrizek. Baina, bueno... Ez ditut asko ezagutzen, Ni nintzen bat ezue bigarrenan bere gara izen, nahiko txu.
bueno, da betikoa ez, Battlefield Star Warsen girotxigaz, 74 jokalari, bueno, borrokatan tiroka, ibilgaietan igota eta bar. Eta laster ikuskegu, martxoak 14 estreneko da, osak ia Birmastera zinot desente bat etxen da ben, ze bentset oso joku maitatu dire. Pentsatze da honen atzean, ea egongo dala, ez? Lehen sartu naz justo ikusteko... Lehen bai, oin ez da hit. Ja, ia euren prentsagunera sartu naz ikusten, eta ez da gartzen inondik bez, orduan, enau seguru zelan joango dan kontue. Ez que zatean joan, a ber, bueno, espero ez desatelain, Battlefront 2-an, kriston polemika egon zantzeatik, betiko kutsa hori jarri zituztelako, eta pentsatze birmasterizazio bat egin da ez dituztela horiek sartu. Baina hone dire originalak, ez gero estrenez ziren Battlefrontak. Bakit, baina esan, elektronika hartzei ez kapaza izango litzateke horrelako zerbait egitea. Baina irudia ikusten nahi naiz, pantailan, Twitcheko emizioan, eta elektronika hartzin ez da agertzen beraz. Ja, suposatxeta parte, eurek ziren, originalanak. On ja Lucasfilmen joku izango dalez, kanpora gotako bien eta listo, bai. Vale, Star Wars atxin izten dugu, eta Segan bideojoku frankizi klasiko batera tortxe gara. Super Monkey Ballen atal barrize iragarri dabe, aspaldiko partez, ze oin urte batzuk ja daraguz remakeek edo birmasterizazioa jasotzen. Banana Rumble ditxuko da, eta bueno, oiko Monkey Ball izango da besteri pari, kongo gara alako bola barruen sartun dauzen tximinak kontroletan, banana biltzen eta erronkak edo Coca-Colekuek zirkuitoak gainditzen, ez? Nahiko itxura hona deko lasan bierda, ia bentset lau jokalarentzako kooperatiboa dagoengo da, eta bar, hori ditzela, ez? Monkey Ball baten, arrakastarako gakoak. Eta berrun maila berria epatzen da, ez? Estilo honetakoak oso adiktiboa diela. Ez dakite probatu zinuen Balance? Balance, ez. Balance, ez dut uste oso famatu danik, baina topatzen baldin badozue, neiko ondo sartuko zan, ze simplia zan. Zan, hola baita pelota bat, fizikekin, eta mapak etzien asko mobitzen, baina, baseuken bere zailtasuna, neiko motza zan jokua, eta zeukozune bola izan zeikien papela, egurra edo arrisa. Orduan, karo, horren arabera, badaukozu gaitasun batzuk edo beste batzuk. Eta, benetan, da joku bat, ez dakit, netzate oso gutxi ezagutzen dana, baina, eta engantzatzen da, tope. Honi biltzaintza, holako txe estiloan zen, Xbox 360an Marvel Blast Ultra. Eta nagoen engantxada bat inkreiblea. Ze gainea, rekorrak zaukan, leaderboarda zaukan, eta rekorrik lortu, baina beti pike hori zaukaz. Ondak, Monkey Ball zarratan oso nadir ikustie, balako speedrunak eta bar. Speedrunak, imaginatzen. Zorakeri batzuk, dana maia osoak saltetan eta bar. Ez usteko txubet jaso gendun bebai Nintendo Directien, ze, Penny's Big Breakaway okerespana bien aurreko Directien ezagutu gendun, eta oingoan, ez ustekoan kaleratu dabe, ez? Ez da estudia handi batena, Sonic Mania sortu bien indie garatzaile bardinen jokue da. Eta, Sonic gaitzik asko daten dabela esan behar da, baina 3D plataformatara erunde. Eta, momentuz ikusi dutena gaitzik nahiko balorazio ona jaso deuz, arazoren bategaz edo beste estrene da, baina, alako plataforma joko oso koloretxue, bizkorra, nahiko simpatikoa izan, eta jolastiko gogoak emoten deuzena. Uste dagoela Switcherako, eta gero okerrezpana bilen PlayStation, Xbox eta PC-erako be estrena dabe. Iragarki ikusi ginganean, ja, emozozkun, ez, begira, niko horatzen naiz txura hona zeukala. Jo-jo batekin. Jo-jo batekin mekanikak oinarretzen dira, ez? Bai, hori da. Jo-jo edo diaboloa, ez dakizera, baina holako... Jo-jo bat emoten da, bai. Bai, gero dan ditxutxin da, bai, tamaino txurrun. Jo-jo agertu da pantailan justo. Abitxo, bai, justo. Vale. Kuriosoa da, desde luego. Bai. Indizegaz jarraitute, eurreko Steam Next Festan joku honek jarnaiko hartu ban, Pepper Grinder deitzen da, eta da, lako bidimentzinoko plataforma jokue. Baina gero lako zulagailu bategaz, lurretik edo zabaitzik sartzen biliko gara, laster bidik hartzen, etxaizen kontra borrokan eta bar. Devolverrena da, Devolver da argitaletxi, eta egizitzen pixel art estetika oso politxedeko, oso ondo zain jute dagoela moten dugu.
Eta gogo asko moten duz jolasteko, Laster ikusko dugu, martxoak 28 estreneko da Switchien, berez isop saltoki zen, baina horretaz aparte PC-ko bertxinea beuko dugu. Jolazen bat gogoratzi, baina naiz gogoratzen zen. Egote zan, deserako bai alako zulagailu eruten ba pertsone baten jokue. Zan olakoa justo, baina nahiko antzerako dala zan like. Eta, bueno, bukatzeko zelan ez Nintendo Switch Online zerbitzuko joku barrizek iragarri biesan. Kasu honetan, Rare Studio Bretainiarraren jokuek izango dire. Killer Instinct, Battletoads in Battlemaniacs, Radio Control Pro AM, Snake Rattle and Roll, eta Blast Corps, Nintendo 64ko Blast Corps mitikoa, horretanak Nintendo Switch Online zerbitzu helduko dire. Zelan ez Blast Corpsen kasuen Expansion Pass arpidetxie orain biberko dugu, baina beste danak normalerako edo ohiko arpidetzarako doaz, ezta? Eta, bueno, azkenerako itxiot, baina berez lehenengo iragarri bierna zan, Xboxek bere lehenengo jokua iragarri eban Nintendo Direct honetan, danok espero gendu, talantza izen da. Orduen Grounded, Obsidian Interactivean Grounded, biziraupen eta aventura joku hau, Switcherako helduko da, apiriak 16erako iragarri dabe, eta PlayStation 5eko bertxinoa be euko deu. A ber, aurreko astean itzen genuntenetatik bat da, ez? Aipatzen, ez eman zituzten pistan arabera, jolazau bastante betetze zitula emandako ezaugarri egin batera, eta nik uste gainera Switcherako eta PlayStationerako gaztetxoentzako, batipat, gaztetxoenentzako nahiko jolaz aproposa dala. Oso familiarra esan like. Bai, eta kooperatiban jolaztu ezakezu, eta nahiko ondo. Alare, izan da jolaz bat ez dana pasa... Ez du nauki kriston exitua, baina jendeak ibili danak divertidoa gala esan du, hortaz. Ez dakit zertan faiatu duen publiko edo izen gehiago ez izateko. Igual, erakargarria edo izateko, ez dakit. Baina niri gustatzen planteamentua. Suposatxot PC-erako alako biziraupen joku pilo agonda igual honek ez da bela, ez? Nabarmentzeko aukera hori eukin. Baina, igual, Switchen da PlayStationen bai badeko aukeratzu hori, azkenien da genero bat, jente pilo mogitzen da bena, sale pilo dekoz, eta jokurik arrakastatxunak horrek izaten dira askotan. Orduan, aukera politzea azteko. Bai, egia da PC-en genero honetakoa bastante saturatzen nahi dela jolaz ez. Baina, bueno. Orokorrean, Estetika ez dela oso rekargarzio derantzat, osea Ja, niretzat ere ez da, baina ulertzat jende askorentzat izan da, itekela pixak gogoraziz pelikulaura bazan erderaz cariño. Cogido los niños. Hori izan beran, laroigarren hamarkadako Spielbergen pelikulen roi hori gustatzegako nahi, hau da, euneko el chip prodigioso, eta cogido los niños, eta hori dana di hau. Ez? Eta hola gainera gaztiak, aventura, gainera premisa da zure etxeko jardinean, dana jostaiuekin eta intsektuak die monstruak. Iriatez guztetan pertsonaizek eurek diseinua, baina bestela beste dana bai, girotzi eta ingurunek eta asko guztetan, aztez. Bai, niretzate plan honetarako hola miniaturetara jolasteko Supraland. Bai, beti epatzen duzu, bai. Bai, aprobetxatzen dute. Hori. Bueno, direkta berez ez da izen Nintendori lotutako asteko albiste bakarra, ze Pokemonek beraldetik, de Pokemon Companyk aurkezpena iragarri dabe aste honetarako, ze bizer bertan Pokemon Presents berezi bat ikusko dugu. Zeraizik berezi ze, urte hurrena dalako Red eta Green, hau da joku originalak ez, Game Boyko Pokemon originalak, egun horretan estrene ziren, 2009ko otsaiako 27 baten ikusi gendu zen. Jo, ja, eta 8 urte. Bai. Eta, zuzenekoa hartzaldeko 3 hasiko dabe, eta, sakelako monstruen YouTubeko kate desberdinetatik jarratzeko aukeri gongo da. Ez dakigu ezer berez, ez dakigu zer akutsiko daben, baina oinegun batzuk Pokemonen sare sozialatan, 5. belaunaldiko legendario baten, Zekrom edo Zikrom, ez da izan hauskatzen da, baina bere bidizoa zabaldu bien, orduen zurrumurruek hori zebera dinoie,
Pioro likerrak, dala oso liker ezagune, beti biltzen da Nintendoko gauzak eta aurreratzen, direkteko gauza asko berak filtre bazen. Bai, patu dugu uno eskualdeko joku bet jasoko dugule, orduan hori, bosgarren belaunaldiko remake, igual alako Legends bat edo auskalo, baina hortik joko da bela moten dugu. A ber, Red eta Greenekin ezin du zer ikusik euki, Z-Chrome ez da generazio hortakoa, berriagoa da, hortaz ez luke eukiko. Eta unobakoa, ez dakit. Baina bai, jardun bada Nintendo jendea tentatzen Z-Chromeekin, zeurazki. Eta horrentzan dira, bai, azkenien, aurrekoak Diamat eta Perlan remake horrek izan ziren, nahiko eskartzuek. Orduen ja bosgarren belaunaldiko zeo zertoketan da, ezta. Bai. Ikusi artean nola ateratzen da remake. Bai, ia bentsetoengoan estudio handi bat erimoten dutxien, zeurrekoan, esan izen estudio txar bat, baina bigarren mailako berregitea bat izan. Eta saliek justo Black eta White ez, jokuen gaitzik igual ez da hori espero, zeia arrakastak etxauki bien maitatu bai dire, orduen zozer ganoro asko hau esperoko dabe, seguruenik. Horretaz aparte, suposatzeo betiko lez Pokémon Unite, Pokémon Go eta horren bertxosen bat edo besta aipatuko da bela. Eta bestalde, bai aipatu biharra Netflixeko azken telesaiek, Pokémon Concierge, horren atal berrizek iragarri da bezala dagoeneko, orduen, igual egongo da trailerren bat edo alako zozer. Zerra erakutsi izan Pokémon Concierge-atik irudiren bat badago? Guztot ez eta buena da, lehenengo denboraldize ja Netflixen, baina ez dut uste zer barririk ikusi dugunek. Bale. Eta fama, arrakasta bizan du? Nik entzut, nire inguruen entzut duten aletxik, bai, zelako stop motion moduko oso telesaila zaize da, alako hotel Pokemon bat eruten da ben, arduradunen protagonistie. Hori ez da oiko borrokak eta barrez, beste kutsu badeko seriziek eta orokorren asko guztia ala uste dut, bintzet. Ok. Ikusten nahi ez eta nahiko berezi dagoen da. Gainera ematen duzea daola. Material errealekin, gero igual ordena uz dagoen da, baina material errealekin egin da, Pokemonak ematen dute zeakin egin daudela. Tela pelutxe moduzkoak diala. Ez dero, kuriosoa da, bai. Eso politzea berez, eta ikusteko goga egotez, hori, inotena orokorrein entzun dutena haitxik nahiko politzea dela, eta merezi da bela, orduen, egiz izan. Berez hori da gare, ez da ordenagai usain guztot stop motion dela, hau da, holako sortu itxen da, ez, figurak eta bar, da horrek doaz grabetan. Bai. A ber, itxura hori emate, baina gaur egun hori ere igual ordenaiuz lortu halko lukete, baina seguramente errealengo zuten, Nintendo bauka dirua hortako. Hori da. Vale, igual Nintendotik aldatu ingo dugu plataformaz, eta bueno, landerrazi da albistea hitz egiten, hori, batipat Nintendo Direct Partner Showcase hau jendeak espero zula, itzengo zutela ez pentsatzen zen, Xboxetik aterako dian lau jokoiek zein izango dian, bai Switchera eta bai PlayStationera jongo diala. Eta landerrek aipatu duen bezala, bat Grounded da, aipatu duguna. Eta, behin Switchan Nintendo Directa amaituta gero, egun batzuk geroago gezkizpan hau. Xboxek berak bere Xbox Wire blog ofizialean argitaratu zuen, lau jolasak zein izango dian. Eta, horietatik bat esan dugun bezala Grounded izango da. Bestea, nik uste mundu guztiak espero zuena Sea of Thieves izango da. Baitare jolas oso lagun artean ibiltzekoa, oso familiarra, potentziazko estuna eskatzen, orduan beste konsoletan, bat Switchan atera ditekena. Oso divertigarria, exitu eukiduna Xboxen, beraz ondo. Besteare aurreko saioan aipatu genuna, Hi-Fi Rush, jolas bat bastanteko exitu eukiduna Xbox plataforman, eta logikoa zeukan baitare jolas hau ateratzea, bai Switch eta PlayStationen. Eta, azkenengoa aipatuko duguna, Pentiment izan da, non jada Switchen zen PlayStation 5 eta lauean
eskuragarri dago ibiltzeko. Eta bueno, jolas hau nahiko halako abentura bat, estilo artistiko nahiko berezia dauka, garai batean erdi aroan marrazten zen estilora inda dagoen abentura grafiko bat bezala da. Eta desde luego kuriosoa da jolasa. Ez dakit jolas ona da no txarra, kobratzen naiz bere garaian anuntziatu zutenean esan nula, begira, atentzioa matei jolasak eta ibili berdet, ze gainera ekartzen zuen estilo bat eta jokatzeko modu bat nik inoiz ikusi gabe naukana eta atentzioa ematen duna. Baina, bueno, azkenean... Orokorren oso balorazio ona jaso bazela, Xboxen eta PC-en. Jente asko guztiakola, baina, claro, oso joku berezizela ba izan. Hori da. Nitxoskoa. Oso nitxoskoa izan, ba. Eta, bueno, ez dut ezan, baina beste irurentzat datak eman dira, duizaterko dian. Lehenengoa, bueno, Pentiment aterata dagoela esan duen bezala. Urrengo ateratzen izango da Hi-Fi Rush, martxoak 19an PlayStation 5-era momentuz, Switchen noiz aterakoan ez dakigu. Igual Switch birako etxiko da, Euskalo. Euskalo. Eta Grounded dagokionez, bueno, Landerrek leheno esan duen bezala, apiriak 16an aterako da bai Switch eta bai PlayStationen, eta PlayStation 4-en aterako da, Lander, Grounded? Okerrezpana bien, bai. Vale. Ahora zentzua dauka publiko gehiago daukazu eta nik uste PlayStation 4 batek Grounded mugitzeko gaitasuna badaukela. Eta azkenean, laukote honetatik, Sea of Thieves izango da, nik uste seguruen Sea of Thieves izango da jendeak gehien itxaroten harikoan jolasa, ze ordenagailuan eta Xboxen oso fama handia izan du, eta jendeak oso maitatu izan dana. Eta honentzat pixka gehiago itxaron beharko dugu, baina askore ez, ze apirilako 10ean PlayStation 5-ean aterako da, baina Switchen oraindik ez dakigu noiz aterakoan. Eta Landerre lehen esan duen bezala, igual Switch bira egoten dia zei. Nik uste hori dela, ez da biragarri Switch originala, ze birako presteko da eta lan jaztira arduratu biherko ez, errendimendu ez, edo beste kontu ez, aurrera eta da listo. Bakatu, esan dugu cross-platform izango da, edo... Bai, izango da, tanak izango dira uste dut bentsek, kooperatiboa dekinak eta bar. Ze, bueno, aurreko nahi aipatzen genduen, ez? Phil Spencer eta horre biltzirien podcastien, just hori aipatzen bin asko, crossplay-ze, cross-platforma, ez? Horretara bideratu gure da bela. Orduan suposatzeot, Xboxeko kontu erabiltzaile sortu birko dela kontsola bakotxien, eta hortik ja lotuko da zela danak, ez? Ezkenik ez dut ulertzen jolasetan, ez badago plataforma batetik bestera abantaila garbi bat, adibidez, shooterretan izan daitekena, edo beste jolasen batetan, ez zaitena gogoratzen. Hora, ez dut ulertzen asko zeatik crossplaya moztu berdezun. Zegarron crossplaya ez zaitu teknikoki arazoa handi badala. Pere garaien igual esan zenezakeen, plataformak oso ezberdinak izan da, eta baino gaur egun, nik uste arazorik ez lukila onberko crossplay egiten, ez bada, plataforma jabea beak ez dula nahi crossplaya hautea. Baina, bueno. Ez dakit ze puntutaraino Sonic ez esan daizek, Sonic ez etxezen ban, eta horren alde ban urte askoz, eta hori izan arazo nagusiz ez, ez du izan bera, eta bueno, horrego izan gero txosten bat ez, berak filtre bana eta bar, hori gure ban, kuota bat edo sarri gure ban, crossplay zen joku bentsat eta bar, horrela asko egon ziren, eta azkenean emoten dugu ja zidala apur betez, biguntzen bere jarreri, edo pentsetek joko gurutzatu albidetzen. Baina hori ikusten duen plataforma joku askotan, Rocket League adibidezeko gorkazu betez, PC, Xbox, Switchen arteko crossplay egotezela, eta PlayStation kanpoan geratzezan, eta beste joku batzuk azbeolako arasok egon izan dire. Baina, bueno, ez da arazoa berez garatzen ditzat, seguru ez, batez be badekien alako zerbitzu bateratu bet, Xboxena da moduen ez, ja prestata dana. Baina bestela badeki ez, adibidez Epic badakitz ibiltzen dela bere zerbitzuk eskantzen bai horretarako, joko gurutxeterako, eta alako guzek. Suposatzen azkenean azpikituri ikitzi dela kontua. Bueno, W-Malderrek txatean idazten du, ea zelan dijoan Sea of Thieves Switchen, ze CPU pixkat eskatzen dula, eta bere ordenagailuan, uarte batzutara juten denean, 20 FPS-etaraino gesten zaiola. Harritzen hau Sea of Thievesek CPU-a inbeste eskatzea.
Ez dauka, fizikei dagokionez, Urtia ez dauzka, ja. dauka. Bai, urte nekotxu dirkoz, ja, bai. Baina ez dakit, arraro aiten zait. Igual izan Bueno, hori, ezki Baina, aipatu optimizatuta. duguna lan dabe, Switcherako bertsiorik ez da lagongo momentu zuentzet. Switch birako Hori. igual, baina originalerako ez. Baina, bueno, Switch bira zaion berbadu jendeak, minimo 2008 astera jongo zaie. Bai. Ze Switch bira rumoreatzen bada 2008 bukaran aterako dela, gabonetako. Ez. Azkenien, zurrumurru dire 2008ko martxoan, eta aztion injergeza hartun dago horrek, Gero ez eta gehiago dire, Bueno. alantzi izango dela. Ta batez be, aurreko saioan aipatzen genduen joku egatxik zala, baina ez Nintendo nahi dabelako, stok nahiko aukin. Ja bada, segurunik, ja fabriketan ebiliko dizela, baina preste egon gure dabela estrenaldirako. Ondo. Ba, bueno, zaiotea tokatuko zaie Switchen ibiltzen nahi duten nahi. Ba horri izango ziren gitxi gora bera Xboxeko joku honek. Bai, Eta igual, urrengo albistera goaz, seguruenik gure txat interesgarri izango dela, ezta? ba, nik gehien espero nuna zen dezelo. Bueno, ikusi ginoan, azkenean, iritsi zen eguna, eta ikusi ginoan Shadow of the Earth-ren aurkezpen trailer txiki, ez dakit segun ez. Segun zen nahi zinuen txikia eta bestela igual luzea. Baina, Elden Ringek eukiko dago azkenean DLC bat, ekainaren 21 iritsiko da, eta itxuria denez, hori, hasiera batean espero ginoana baino, zerbait gehiago egiten dabiz. Hau igual joango zen oso bidean, ez, Dark Souls batzuna, ez, Dark Souls 2 adibidez, Keystone DLC-ak eukizitxuan, eta hone bemoten dau ikaragarria izango dela, eta gainera oinarrituko da beste leku batean, ez da izango bitarteko lurraldeetan, ez? Eta, Dark Souls bian zan bezala, juten zinala beste reinu urrutiko batzuta. Hori da. Bai, berez, ulasil esan etxeten, berez... Hori da. Lehenguan da beste garai bat, ez? Izan behar beste leku bat, baina bai. Baina estetikoki nahiko antza zaukan zonarekin, ez? Joan ez goratzen. Bai, basoa zana eta bar, ez da? Basoa zan. Ez que zan bera zan maparen parte bat zan berdina, eta gero beste batzu ziren, izango bazan bezala, templo batzuk eta etzeren agia ikusgai. Gaur egun. Nik uste mapi estetikoki oso antzeko zela, baina zela bardine, beste leku baten kokatuto gotzela. Ikuste zen Anorlondo, Urrunien eta bar, baina... Ez baina jardina eta subixa eta gauza asko bai di igualak, Bai? Bai, lehenguak jardina eta ziten zela da? Ziten zonan sartzen gagu. Bai. Ziten, da azkenean da aktoria zen, ez? Zela da? Jobia. Hori da. Utxora erorti sartzeza, eta bai dare zona batzuk ja gero guk joku normalian ez darenak accesible ezin zala pasatu horra. Ni petxetan eman beste eskualde bat zela zuzenien, ze ulasil hori ez dela esoran aipatzen, jokuen orokorrien eta bar, Ja. Nik irakurrita daukatenez, teorian hori. Eta baina koinziditzen da bela, Baina, hori, onera gutuko gara. Bai, nik uste Elden Ringen DLC hau izango dela, orain arteatean DLC beste guztiekin, beste Souls sagatako guztiekin alderatuz asko zaundiagoa. Askoz denbora gehiago ondia, Dark Souls bian adibidez 3 DLC desberdintzian, denbora ezberdinean aterazianak, Dark Souls 3 ez goratzen DLC-en, ez nintzen ibili, baino, nik uste hau izango da asko zaundiagoa. Tardatu dutenatik, jarri dioten prezioatik, gero esango zudanean, baina. Eta, Lander, Damian, deskribatu diguzu hasi ikusten dan trailerrean. A ber, ipingo dugu, trailerra lehengo, eta bitartean ondotik ikusteko aukera izango duzu Twitchen zabiztenak, bestela ez daukazue besterik sartu YouTubeen adibidez, eta Elden Ring Shadow of the Earth bilatu. Eta, egia da, izango dela, mapa ez da izango hain handia, ez da izango txikia, bez? Izango da gutxi gora bera, jolastu duzunentzat jokua,
lehenengo beheko zona esango ginoana, ez? Azkenean diela bi lurralde eta gaztelua, bai? Gaztelua pasatu baino lehenagoko beheko zona guzti hori izango da, baina bai egongo dela beteago. Bai, bera Lingrave ero Necrolimbo sana baino beteago egongo da zona bat izango da. Eta ezustekoak izango dituala. Gero baitza sartzeko lekua, espekulazioa bie, baina igual Mikelaren arrautza izango te da, ze horre dauka protagonismo bat, bideoan. Zan degun. Eta... Jendea DLC-a desblokeatu behar badu, earki sufrituko du, horra iristen. Hombre, a ver... Ez dut spoilerrik egitean, ibiliz da nantzat. Claro. Baina, bueno, jendea normalean DLC-ra ez da joango zuzenian, pentsatzen dut. Ose? Bueno, zenbait igual zona hortan etzian ibiliko, Bai, hori egia da, gero niegonez jendeakin hitz egiten Elden Ringi buruz eta jende pilo batek pasatu dau, baina gauza pilo bat jolastu barik. Ja. Horren beste eduki dauz, ez da raroa. Baina, berez nik nena jakitzen, horrak gunera altzeko laster bideo badau izea zikeratik esango dugu. Orduen bentsete partida barreza zitze badeko zu azkarreltzeko bideo bat. Bai. Bai, baina, bueno, arrautzaraino iristeko beste gauza daukezu tartean, eta nik uste Mikela eta gero, Malenia eta gero, bueno, esan bat, bozik zaiena dala. Opzionaletatik behintzat, Malenia eta gero zaiena dala. Bai? Joder, nik uste lehenengo ere ezin dutela. Bai, benetan? Bai. Bueno, imaginatzen zeatik izela izken. Irazizien niola. Ez da izan guzabizten hori, baina... Atzen erabili gojeta, joder. Nepia kostat. Mogen kontra, bueno, nahiko borroka ikusgarri zera eta baina jaten horren zaien egiz izan. Joan nepia kostatu zitzetan. Neri bez. Ze hemorragia sartu dizunean, horriblea zen. Baina ez dakit, igual nindoian bai bastante arma astunetara, indarrakin. Igual zer ikusi dugu, hori ere izala izke. Zu zindoian trebesiakin, ez? Ni bi katanakin bakarrik. Hori da, ia norte doi asuntua. Neri oso errezen jaten hori adibidez. Malenia ez bezala. Karo, ni Malenien kontra orduek eta orduek, baina hau benetan, ja, duntzen momentuen, ezkezan alderatute zebez. Eta mogen lehengoko ilusio hori edo horren kontra benaiko errezek izan. Bueno, izaten da, askotan. Baitaren ez eta bull berdina eman, estilo bat gehiago errezau egiten zaizu, eta beste bat. Bai, jokatzeko modu bakoitzan bai, gauza asko. Azkenean, lan berrein behar izan un objetu horrekin egin behar izan un, borroka pasa, ezin no bestela. Ja. Jo, adibidez, bera naize bera, ni zaila bainaten adibidez. Markitera, ez da benetako izena, ja kalduten nabil izenakaz. Zein, bere? Mogena naize, zan benetak jartxotzien markitzan hazikerako izena, baina gero benetako izen bat eukitzen ban, ez da? Arbola azpizen borrokatzen dure bere kontra. Jo. Justu... Morgot, hori da. Egon ez da Morgot ema esat. Begira, alderantziz, nahi Morgot ez dut zango lehenengoan pasan nula, baino 3 edo 4 pasatu nu. Eta ez zaiten zaiai. Zer da nola iristentzean edo borroka estiloa zein da. Baina garbi dago, zut behin Malenia hiltzen dasunean horre danak. Ja, bueno, hori egia da bai. Alaren Malenia Morgot baino beranduago hildun, Hori izan leike, hori bakoitzak segun zer den daukan. Nik igual Morgot lehen hau, baina gero beste biak Malenian ostian. Orduan bukaera nahiko errezen jatan. Hori, ni biltzen mogen lekoen bile, baina joko osoan, ez? Ize hazikeratik ikusten dozu bere etxia izango zana, ez? Anurrunien, ez dakizu zan heldu bertara, eta bueltaka, da topereko neban ja jokua maitxo horretik guztu. Arbaitare gertatu zizteiten nahi Morgotekin zea, Ezpatan haukan odoletakoa non, eta atakea zea, zure bizitzak entzeizuna eta atake forteago itezuna. Bai. Eta garo, bueno, olago odol txorroa otatzen duna. Karo, ni hori, bosan kontra hori biltzen itzan pilat Morgoten kontra, eta karo, hemorragia sartzen zinean, baina bizioa galdutan egonez, instantaneamente hiltzezin.
Igual etzan Orduan. build egokiena, Aritz? Seguramente ez. Bueno, egozkorkeriakin irabaztezu. Oso ondo. Morgo Bueno, deitu eta inkognito izena margi hautatu dino norbaitek. Indartxoa bai, baina inteligentea ez dakit. Ados. Morgotez, esan nahi nuzea. Bestiaz. Esangoet. Bai, mogen atxik ez? Moge, hori da, mogen aurka. Zoratzen nintzen. Bai, bueno, hori, azkenean aberse elementu gehitzen dozkuen, pentsatzen da baitza evoluzionatzeko aukera emango dozkula, eta armak, armadura, magia berriak egon beharko die, eta noski, danok espero duguna buruzagi berriak. Ikusten die olako boss potente batzuk, bideoan, eta itxura ganez, arerio nagusiena izango zen Mesmer the Impaler, Mesmer enpalatzailea, eta izango da pentsatzen dut hemen agertzen dan, bueno, ja tronuan agertzen dana, ja portadara joaten baldin basate ikusiko duzuena, eta edizion kolekzionistan agertzen da estatua bat, estatua justo Mesmer honena. Eta, bueno, pentsatu benke hori izango dela etxain nagusia da, tipo altu luze bat, armadurakin, lanza luze batekin, eta kapa gorri bat, eta suge gorriak, dauzkana ero bat, ero asko, ez dakit zela ikusi, baina bere inguruan. Eta trono batian jarritza agertzen da portadan, hasi que pentsatzen dugu erregeren bat, edo lako zerbait izango dela. Esan dute edizio kolekzionista zen bat balio du? Suposatxo baietz, momentu baten ikusti izango da, baina nahiko handizeala ikusitzez, ez da DLC baterako bentzet. Kontutan auki DLC normala 40 € balioko da bela. Ja. Hori da, €1 inguruta jolezka, bai. Bai. Lehenkoak eukizeban kolekzionista zema balio zeban, kuriosidades. Ez dakit txutxo momentuen, esmatzan. A ver. Ametik badauz, nioko ez dauzela prest igual. A ver. Ez que badauz horren beste edizio dauzles. Joan begiratzen eta gero komentatuko dugu, naiz eta beste gauza batekin ibili. Bai, ez komentatu behar nun, ja mekanika berri bat agertu da zean, trailerrean sartuko dutena, eta da, mele borroka sartuko dutela, baina ez puñoa bakarri baizik, eta alako arte martzialak bezala sartuko dituztela. Momentu txiki baten agertzen da, bideoaren zati batean, baina nahiko mekanika berria da Souls saga baterako, nik dakitela. Berez, Dark Souls 2 egote ziren alako goza, bai, Alako mugimendu arte martzialak eta gote ziren. Jo, bai, ez nuen ikusita. Bai, lehenko biderra ordutikona sartuko da dena. Tope dut, edizio berez izan balizoko da. Ni be bai. Espero dago baino, nahiko gehiago, berrunta, €50. Hostia. €50, tu. Eta bere sarra, agertzen da Gameko paginan adibidez, €100. Osea, sarra, Elden Ringen ofiziala edizion kolekzionista €100. Así que Euskalo estatua zelakoa da. Baina salvajada bat, Bai. Jo, lan urbileko arrezi ikusitxe ez dago, emoten horren besterako danik ez dakit, Igual bai, igual nahiko txukuna. A bere, ipiniko da, figura 46 centimetro. Hostia, handia da. Bai, handia da. Bai, metro erdizia. Bada, tutxua. Bai, metro real bauka prezio hori. €150, ez dakindik. Nik uste prezio hortan egoten dira, tamaina hortako figura dauzkatenak. Bai, malenianak 23 centimetros euskal. Bueno, epatu dugune, ekaineko gota bat, ja gogoz gabiz, jolasteko, ni betxete barri instaleo eta ring eta hordeko estan baien, barri irazteko partidaren bat edo beste. Eta ia zema gauza dakarzen, betxete miezak erengan sinesten dugu, eta seguru potentiziko dela. Bai, seguro. Bai, hor, galdetzen dago doble maulerrek, txatian, eta da, aritzekin zeban galdera berdina. Trailerrean agertzen da tipo bat ostika daka. Eta haber egongo dan aukerarik armarik gabe borrokatzeko, ez? Ez dakigu. Ez dakigu. Arma bat holan dibitzeko, kolpeka dibitzeko zozer da gero... Igual, errautza bat ipingita eta atake berezia igual horti joango da, edo olako zerbait?
Igual Hori izan ezke. eskuko arma motzekin eta gero errautzakin egiten duzuna atake berezia ostikadaken, ez dakit nola Bai, planteatuko izan den. ezke, Souls guztietan oten da beti puñoak edo horrelako zerbait, ez? Bai, baina Horrentzat ostikadakia... errautz bat izan laizke, ez dakigu. Bai. Nik uste ba, etxe dut jungo dela, Bai, raro izango litzake mekanika oso guztiz berri bat sartzea. Bai, zehatzak, azkenean nola, eraso berezi bat osorik egiten da benez, automatiko, igual zentzu gehiago dauka. Hola, presisinorako eta oso zaila pentsatzen bat, baina. Bai, melea. Bueno, aldean rengatzen izten dugu, da azkenengo albistean dire pasetan gara. Aurkezpenekin jarratxiko dugu albiste honegaz. Ze, bueno, IGN agarkarizek, Game Trailer Showcase ekimena hain deu. Datozen hilabetiotan, edo 2008 pentset, estreinatuko diren 21 bideojoko aurkeztuz. Estudio independentien lanak izan diren nagusi, baina, bueno, gero Konami eta lako enpresa handien lana ikusi duguz. Interesgarrezenak, egiz izan, nahikora garrizet dizela aipatu behar da, bentset diretxat. Alde batetik The Plucky Squire ikusi dugu barriro, hainbat bidez aipatu dugu saio honetan, dalako... Kiston gogoa daukat. Baina bai, eta azindez ikusten bidizioa da itxein jot, ez dugu spoilerrik, ez mekanika nagusi zer izango dan agartzea. Bueno, dalako aventura da plataforma bideojokuet bidimentzioak eta irudimentzioak uztartzen da bezena. Izango gara, uste dut, okrespana bilen, liburu batetik urten dan pertsonai bat, eta bilko gara bai liburuetan sartunde edo bestelako etxietako objetutan eta bar, graude den estilora, apurtxuet. Alako gela erraldoi baten ibilko gara aventuraka. Eta, bueno, erakutsi da bez, puzzliek edo mekanika nagusi zentzuk izango dizen, adibidez ikusten da, ez? Alako horri alde hilo baten sartun eta kobasulo baten moduen jolasten da bela, edo liburuko, liburu bera mugidu ezkero, ez? Alboratu ezkero, errail batzutan mugitzen den plataforma bat, hortik gune desberdinetan kokatzi alako guzak egongo dire. Orokorren oso originala, politze, hone bai emoten dugu bai familia osogaz jolasteko moduko izango dela. Eta joku ezagun bat-emategaz alderatziarren, Zelda torgaten burure, batez bidibidintzinoko atal honetan, ez da? Mario bat ez zuten atera orain dela ez asko urte batzuk. Odyssey, bai, eukitzen bazen bai alako... Trantzizio hauek zauzkanak. Bai, oso simplik ziren benetan, espan askorako moten bez, baina itxuruzak ziren. Eta bueno, hori, bidizio barriz erakutsi dabe aurkezpen honetan, eta The Plucky Squire 2008 estreneko da momentuz, espero dugu, plataforma nagusi guztizetan. Eurre, beste... joku interesgarretxu bet, eurreko baten saiatu ginela aipatzen, baina enitzen da izenak gogoratzen. Harold Hollywooden trailer barriz erakutsi bien, Steam Next Festan demoa probatu genduen, eta egitzen arrakasta nahiko aukideu ekintza honetan ez, jaialde honetan. Eta IGN-egaz, trailer barriz ikusi dugu. Dalako aventura grafiko bat, claymation estiloagaz, lehen stop motion epatu dugu, baina mendire jokuko pertsonaizek eta guniek hori dauzen je, figurak, ez, modeloak enge dauz bustinegaz, eta gero horrek eskanie da jokuen sartun da, bez, oso tal estetiko berezi zen je, adibidez, Wallace and Gromit edo Chicken Run, ez, alako filmiek gogorak hartzen deuz. Eta oso bereziz, ganera aventura grafikoak eta bar falta motan dizelez, nahiko itxurosoa lako zizor barriro bueltan ikustia. Eta demoa probeta, beren nortasun propizoa deko oso joku aparta da berezitxo moten deu. Gara lako espaziontxio baten bidaiatu dabe gizakizek eta planeta estelar urbarteko laku baten edo itxosoan sartun dire, eta horko bizi modu ezer moduzkoa dan, eta bar, oso bereziz. Aurten estreneko datan ondo badoan, printzipioz PC-erako, PlayStation-erako eta Xbox kontsolatarako. Itxura oso polita, desde luego. Estetikoki brutala. Bai. Eta itxura, bestela be itxura ona, Bai. Beste bat, berez, euretik iragarritzen gozena, baina nik eneban ezagutzen, No Rest for the Wicked detzen da joku hau, eta da hori bideo jokuen Studios taldiek sortu da ben joku barreze. Alako akzinozko RPG ilune izango da, zentsu baten Dark Souls gogorak hartzen dugu, baina gero Diablo edo alako ikuspegi isometriko duen beste akzinozko RPG batzun mekanikak asnaztute. Eta oso itxura ona, martxoak batien jakin dugu eskusa gehiago, baina momentuz hori, jogartesun bideo luzetxu erakutsi dabe. Eta, borrokak, etxain nagusien kontra olako duelo ikusgarrizek, itxulipurdizek ez, kontu zibiberko garela, gure bizizegaz eta bar.
balako mekanika danak nazten deuz. Eta grafikoki oso potente izen arren, nortasun nahiko txudeko lasan bierda bai, eta ia zelan urtetan dan, betxeko asko probetako. Animazioa euska bastante ondo, Leheno post bat azaldu da, eta irutu ze bastante ondo zauzkala da mugimendu animazioa. Eta bai, nahiko estiloa artistiko berezia da, ze alako iluna eta pixeta realista da, baina gero pertsonaiak daukate alako, bueno, boz hori azaldu dena pixet, marrazki bizionetako itxura bat zela daukate oso raroa dana, baina bueno, oso kuriosoa da, desde logo. Bai, ez dakigu no ez estreniko da, baina printzipioz PlayStation, Xbox eta PC-erako dator. Eta aurreragoa, zainbat joku bari, epatu guz, 20 estrene ziren, baina bat aipatziarren amaitzeko Kemuri ekarri gudot, hau berez beste aurkezpentsu baten erakutsi bien, eta da Ikumi Nakamura, Okami edo Ghostwire Tokyo norre esan ezagune, garatzaile japoniarran Unseen Studio barri zen jokue. Da alako akzinozko abentura kooperatibo bat, oso estetika estilizauegaz, folklore japoniarra hartunde eta bar. Prototipa bakarrik erakutsi duzku ez, eta oso lan benetako joku osoan irudizek. Baina, askatasunen nagusi zengo dela moten deu, erakinetatik mobitzen, kabelitatik hor irristaka eta bar. Eta orokorrien, benetan itxurona dekola esan behar da, ondin asko falteko da estrenetako ez, baina gogo asko jolasteko bai. Ez dakizu lan gogoratz ez apurbet, Gravity Rushan usteot, alde batetik ez, gerozteko benetan atxekotasunik, baina mugitzeko eri iritzik eta holan hori kartzeko gora. Atentoan berko du, ze bai, itxura polita dukata. Bai, eta ja albiste nagusizik itxitze, laburretara paseko gara, ze laburretan eukidoguz nahikotxu. Lehenengo eta behin, League of Legendsen bideojoku barri zen edo spin-offan benetako izenburu ezagutu dugu azkenik, hemen ibil gara lehen Telegrameko taldien ez da bai dakaia zelan ahoskatuko dan edo zelan esango dan. Baina da 2XKO, lehen Project L bezala ezagutzen gendune, eta izango da, binaka bikoteka jolasteko borroka jokue, bakarka jolastu halko badan bebai. Eta trailer barrez erakutsi dabe, apurbet barritxasunek erakutsi eta batez pertsonaizetan sartunde. Ze, eurretik jakin genduen ez, Ari, Darius, Eko, Jinx eta Katarina gongo zirela. Baina trailer barrienetan Yasuo eta Yaoi agertu dira, euren mekanikak eragusten ez, borroka jokunetan euko da besan mugimenduek eta bar. Eta, dalako 2 versus 2 ez, borroka jokue, baina egiz izan mekanika aldetik eta askatasun handize emongo da bela emoten dugu bentzet, erakutsi da bena gaitzik. Eta hori ze, estetika aldetik oso politxe, oso ondoen jedau. Espektakularra da. Bai. Eta, jau dana aipatute ondinoko ez dakigu noz estreniko da, datorren urtien aipatzen dabe, baina beta itxizik azetasiko dire, txapelketetan adibidez Evo aipatzen da, jolasteko aukeri egongo da. Orduan, segurenik amatik aurrera behin da barri ikusko dugu, pertsone barrizekaz, mekanika barrizekaz, eta bar. Jopen amateit, ze borroka jokoak ez ezki gustatzen, baina ze oso ondo dagoen da. Pertsonaian behain estilo artistikoa eta nik uste borroka jokari oso ondo behatzen diola. Pero, baita ere, League of Legendsen unibertsua gustatzen zait, daun lorea eta hortaz. Nik uste dut oso egokea dela. Oso egokea da, dauke pertsonaia garatuta, eta olako joko batean, sartzea ezagunak dien pertsonaiak, kiston balorea da jokalarien. Hore da. Hemen nabiz aipatzen txatien, ia doako aizengo badan, eta nina horren seguru, ikusitze LoLen beste hainbat spin-off zelan etorri zen, ez dakitz, karo, Riotek uste debaldeko izango ala lander, gaina eSportetara ematean nahi baute izango bat debaldekoa, eta zeurazki eskinak eta jarrako dituzte. Ez que egia da, nunurena sala joko bat, eta ia, ez? Baina hau bai izango da kompetitiua. Bai. Ez dakit, euskalo. Nahorren seguru. Beste borroka jokorik ez dago, ez? Estilo ontakoa Street Fighter roiora ero Kino Fighters eta gratis, ez? Doako dena, burura atoztenik ez dut uste. Smash Bros eta hola, bai, baina hola... Bueno, debalde ez da Smash Bros. Ez, Smash Broseko estiloko aura zela zan. Neiko famatu inzana, Juan Saroktian. Vale, multiverse dinez, usta? Bai, holako bat. Hori bai izan debalde eta gehiago esan roi hori horregatik esaten dut.
Ja, bai, eski, jakin zelako joku egiten da zen Rioteko, bai, igualde-baldeko izango da, baina ez dakit, ze Euskalo, ez? alderatute bere kompetentzi zegaz, ez dakit, Euskalo. Nik uste de alde izango da, ze joko hau dialako Rioten nukleoa eraiten duena. League of Legends bera, TFT, debaldeko da baita ere, besteak kartana, nola da, Legends of Runeterra, Runeterra, bai. hori ere debalde da, eta, bueno, beti, mikropagoakin, eta nik uste hau izango dela debalde eta mikropagoakin. Bueno, eta Wild Rift, ez? Ez dakizela dagoen, baina... Eta Valoranteko gorbe, bai. Jo, Baita, baina... egia, Valorant eta ero Wild Rift baita ere debaldekoa da. Hemen norbaitek aipatzen dugu Grand Blue versus, ez? Musuturu jolastu aldala. Eta bai, baina da mugatute. Pertsonai bakarra aldozu hartun, igual zentsu horretan balda batara, ez? Astero aldatzen doaz, eta bar. Orduen, bai, zentsu horretan, gero Killer Instinct degotezan bai holan. League of Legendsen ere daukazuna da, zuk pertsonaia kantitate txiki bat daukazu hasieran, ibidia puntuak irazten zoaz desblokeatzeko berriak, eta nahi behituzu hasieratik desblokeatu guztiak, dirua jartzera. Ja, bai, igual holantze bai ikusteot, ze badauz adibidiek, ez? Hori, Killer Instinct Grand Blue versus, badauz adibidien bat edo beste alako gozakaz, Dead or Alive, bostek beukiban alako berzino bat, doako asala eta gero horrain jute personalitan desblokeatzen duzela. Bai, izan leke. Pentsatzet asko ez dula, tardatu gonek, ez? 2008an atera dutela. Ez, printzipioz datorren urterako aipatzen da. Bai, bueno... Bai. Hori zea. Ba, atxin izan dugu League of Legendsen borroka jokue, eta errelatete virtualera goaz. Ze PlayStation VR bi, PlayStationen errelatete virtualeko azken gailuek, ba, eurek ordenagailure eruteko euskarrize prestatzen dari da PlayStation ofizialki, ez? Askok gure gendun zer zan, ze gaur egun dauzen betaurreko onenak izango dire segurunik, eta ganera presizio aldetik be estiralako astakerize esango dugu. Orduan, ba, bueno, oineko estekigu askorik, ze PlayStation blogien aipatu da beholan apurbete ganetik, ba, PSV R2ko jokalarizek PC-ko bideojokuek erabiltzeko gaitasunek probatzen dabizela. Ez ebezkizago ez da bezan, ez VR2ko joku honek helduko bat izen PC-ra, edo zez mototako euskarriz izango da, ba, Steam VR gaz eta bar. Baina, bueno, bentset gaiu berri be da, bierda egiz izan, bat ez beholako, gama honetan, oso gareztiz izan barik. Eta kableak indatorrela, ez, kaso honetan. Ez dut uste, ez? Berez kable bari da dana. Jo, argazki da mentzate kablea ikusten da, osea, hemen... Gualoker nabila? A ber, ojalá, bueno, espadator kableakin oso ona pentsatzen jat, baina... Ez dakit. Pentsatzen jat ikusi dutela, atzian, ikusten dela. Steam VR baldin badauka, eta horrek esan nahi du praktikamente PC-ko jolaz guztiekin erabili daitekela, asko tentatzen haute, nire Lenovo Explorerrak, bai, kablea ikusten da hor, Lenovo Explorerrak hauegatik aldatzeko. Ze gaina bi plataformatan erabili izango nuke, PlayStation 5 eta PC-en, gaina esan dezun bezala lander, prezioz ondo dabiltza daukaten kalitaterako, orduan, nik uste, Sony oso inteligente izan dela mugimendu hontan, ze izugarri bultzatu ezake betaurreko hauen salmentak. Eta gainera, jendeak indezakena da, PC-erako erosten dunak, jende hori erakarri baita ere, esatera, babira, betaurreko dauzkat, eta betaurreko haue PlayStationean ere ditzazket, eta PlayStation 5 bat erosten dut. Hortaz, nik uste bi aldetatik irabazten ateratzen dela. Claro. Ze resoluzio mugitzen da, badakigu? 2000, uste zala 2000 eta berrogei, bider 2000, eta zer, ezaktuk iz nahi, ez dakit, baina 2000 eta gutxi, behi bakoitzerako. Ez que oingoak gehien mugitzen da nasentu de sortzika, o? 2000 bider 2000 eta berrogei, baina sortzikoakoak daukaten prezioa, ezin dugu pagatu. Osea, igual eskatzei zuetena da 10.000 euro. Joder, vale. Eta gainera, ordenaioa berdezu hori mugikotuko duna. Ja. Bai, suposatzetan, bez 600 eurotan kalaratu zuen oin urte bete, baina ia egongo da berapenin bat edo beste, espero dut, igual ez, Hori oso ona da, azkenean metakuestak eta hau bezartzen baldin bada jokoan,
kompetentzia badauke, presioa pixka be ajustatzen dien, jisten dien, Baita, hori da. danontzat hobeto. Bai. Bai. Zenbat eta kompetentzi gehiago, dano, irabazten atatzen dira. Ontxe betuko Oso. prezioa. Berez prezioa 6 euro dire, Vale? Bueno, Onjokan 6 6 euro dira, Ez da baina gaitxi. toki batzutan 500 gehian badago. Bai, igualen barriro ikusko da, salmenta gorantza da zela, eta barrio goja da prezioa, ez? Bai, izan ezke. Bai, ia noizko iragartzen da ben, eta ja hori jokuek badatu zen, ze azkenien adibidez Horizonen VR joku dekogu, Gran Turismo, non noiz kaleratzen badan PC-en, igual jasoko gendun, Resident Evil 4-en remake eta bilatzen da VR aukera dekiez oso onak, horren hori dana PC-en eukitzie, baitxele izango zan, bai. Hori da, Elden Ringeko 3 DLC kolekzionista hartu, eta listo. Doble maulegek esaten da mesela. Listo, sorrez, Hori da. horretxe badan, klaro da, bez, sek merezidan gehiago. Hori gauza batzuk kafetan kontatzen ditzozu eta listo, eta hemen Futbol zelaitan distantziak, DLC-tan. Hori da. Bueno, nik uste ja orduz pase garela, ez? Espaldi. Así que, bueno, gero edizio lantxo batzuk eukiko dituzu, Lander. Hori da. Baina, bueno, gustora egonga, así que eskerrik asko, iruzkinak egin dituzuen danoi, eta horre gozaten danoi entzuten, eta entzungo gaituzuen hoi. Honekin, 80. atala bukatzen dugu, eta 81. egongo ga. Ondo ibili. Hori da. Ondo segi, aio. Gabon.